Bertsolari bezala uste dut denoi eragin digula, beraz, txapelketari ere eragingo diola, eta seguraski iaz oraindik ere xok eta analgesia egoera oso arraro batean egongo ginateke kantatu ahal izateko txapelketa baten intentsidadean eta gogoeta edo sakonera maila horretan uste dut gose handiz hartuko dugula elkartzeko aukera hori, partekatzeko aukera hori, elkarrekin pentsatzeko eta hunkitzeko plaza hori, eta mundua lehen ere ez zegoen bereziki zuzen, baina bereziki hankaz gora dagoen momentuan, hankazola horiei elkarrekin begiratzeak eta pixkat lokarriak lotzen saiatzeak, uste dut lagunduko digula denoi eta urtebeteko atzerapen horrek beste indar bat ere emango digula, orain egin behar dugun bide hori egiteko. Bi urteko ez erabateko geldialdia, baina beste ritmo bat bizi izan da. Gero, bertsolaria nola aurkitzen den, txapelketa batekin tupust egiteko, ez da? Horregatik nik uste presak ez diela honak, ongi daula, aurtengo udazkenean egitea, bestera topa genezake bertsolarien bataz bestekoa, orain dela 4 urte baino pixka txarragoa. Ez txarragoa dielako, baizik ez direlako aritu lehengo ritmo berean, ez da? Pandemiaren denbora hortan ere, lehendik ere bagen biltzano gehiago ibili gara, gazteagoa baino askoz, modu batean promozio edo plazaratze aukera gutxiago izan direlako, nahiz eta elkarteak bultzatu dituen batzuk baino. Ez dut uste gazteentzat erraz dagoenik. Bai ikusten dudana gazteak indar eta irizpide fin eta duintasun handiarekin bide bat egiteko gogoz eta determinazioz datozela.